Euskal aktore ezagunenetako bat ekarri dugu gaur, platora ibilbide luzea bezain arrakastatsua du, eta oso estimatua da bai antzerkizaleen, bai zinemazaleen artean. Guk ere estimu handian dugunez, platora gonbidatu dugu. Biba Ramon Agirre! Kaixo, Ramon! Ramon, arratsaldeo! Askoldiko! Zer moduz? Apa, Ramon, arratsaldeo, ongi etorri, eskerrik asko etortzeatik. Aixeri lasai. Beno, Ramon, aurten urte borobila da zuretzat. Ze, bera, aurrekoan Garik esan zigun, bera 6. solairura igota dagoeneko. Garik esan zigun 6. solairuan dagoela, zu aurten 7. solairura igota zaude. Oraindik ez. Oraindik ez? Ez. Ez? Oraindik ez. Noiz betetzen dituzu urteak? Asko, hilabetiak. Hilabeteak. Oraindik ez. Ondo. Orduan ez errez. Orduan Gariren solairu berean zaude. Oraindik bai. Bueno, alata guziz ere, urte borobila ibilbide profesionalari dagokionez, asko eta asko bezala, antzezlan eta zinema areto askotan ikusiko zaitugulako, antzezlanarekin hasiko gara. Hemen daukat idatzita, non jartzen dit? Lurrez estalia, hori da. Lurrez estali, hori oso proiektu polita da, ilusio handiz hori da Axut taldea futsa nahiak, Simun eta Manes eta beste talde bat. Simunek idatzitako obra bat, obra Arnaz Luzeko obra bat, Txekhoven, hitza handia dira, Txekhov da, baina bai, alako obra bat, 3 belaunaldi, baserri baten, etxalde baten elkartzen dianak, eta pixka bat laborantzari buruzko, laborantzak dauzkan araztro guztik, eta horiek pixka aipatzen dituna, eta humorez, eta oso talde polita, alde guztitako Gipuzkoar bakarra, Iruñatik, Nafarrotik beste 2, iparraldekoak gehienak, eta oso proiektu polita. Lurrez estali, ekainerako. Ekainen estrenatzeko. Ekainen estrenatzeko esperantzarekin edo asmoarekin, ezta? Bai, maiatzean ensaiatu, hasi geha, biskat, eta ekainean 3 asteburutan, Izuran, Baxen Nafarreko herri baten, gaztelu bat historia handia duena, Latxagakoa, eta aurrekaldean, aire librean, beraz, euria aibadu, jendia estalita dago, baina gu guztien goea, baina segituko dugu. Oso proiektu polita, oso polita. Nola egin diozu aurre, Lurrez estalian tokatu zaizun zure paperari? Ni ez aitatxi, 3 belaunaldia, baina ez aitatxi. Dagoeneko horrela iritsi zara, Iritsi naiz, oraindik ez, 30 baina... Gaztea, aitatxi gaztea. Tokatzen aitonen paperak eta olako, bai. Etxean eta baino hoge. Eta, bai, ondo, benafarreraz. Haze erronka, Eta polita, ez da egin nola ingoeten, baino hori. Sekula tokatu zaizu? Ez, sekula ez. Eta asko gustatzen eta Bizkaiera ikutu izan dut behin, ni proposatuta, asko gustatzen zait. Eta hau, erronka baino, eingo dugu, ez da egin, Simunek esan dugu ez, lasai, argi dago, batzuk hemengoa zetela, beste datzu gangoak, eta, enpastatuko du, zeu zer, polita. Antzerkiti zinemara egingo dugu saltotxo bat, Ramon badagoelako hemen aukera, Eiza, Norberta, El maestro que prometió el mar, 3 horiekola aipatzekotan, eta hitz egin ezagun 3 pelikula hauei buruz banamanan, hasiko gara Eizarekin, hau da, Aitzol Saratxagak zuzendutako filma, ez da? Hori oso iazko azaroan egin gendun, Legutio aldian, eta hori da Mateo Txisturen kondaira oinarritutako thriller bat asmatu du, Aitzol Saratxaga honek, eta oso lantalde oso polita, eta nik uste oso polita izango gara, lehenguan hitzein numeraekin, eta esentzian postprodukzioan zeudela, bukatzen laizter ikusiko dugula, pentsatzen dut, eta hori izan zen oso gauza kuriosoa, hori da laburmetrai, kasi luze metrai, 30 minutun dago hor muga, eta uste tola utziko duela 29 minutuan edo, eta hor dago 21 minutuko sekuentzi planoa, izan zen izugarrizko erronka, eta atea zen, baina oso zaila, oso inork ezin du kale egin,
izugarri izan zen, eta ikusteko gogoz nago, haber nola gehatuan. Bai, ze hor, 20 minutuko horretan, 19 minutuan kale bat egiten bali mauzu, ze kompromisoa, ez? Beraz, ia film osoa, esango dugu, dena ez, baina sekuentzia plano bat da. Ia film osoa da, sekuentzia, bera oso ausarta da, eta esatzen, egingo deu. Eta lehenbiziko netzen atera, baina hirugarren laugarrenean, eta eta ospatu gendu, oso politia izango, bai. Norberta ere, estrenatuko da, uztailean? Udan, estrenatuko da. Norberta uste daukala estrenatzeko data, ez dakit zina, baina ez dakit, ja. Laster. Bai, Laster, ez da? Hori da, Sonia Eskolano, Valentziar emakume bat, historia da, oso interesante, polita da, gizon bat nire adinekua, gaztia, deskubritzen duna emakume sentitzen dela, eta adin hortan, eta nola esan emazteari, alabari, lagunei, ninez lagun mina, lagunetako bat, eta nola adierazi aldameneko ingurukoei, gu harrituta noski, eta polita oso modu finean da zehatua trans historia gai hori, eta oso polita izangoa. Arrakasta handia lortu duen beste film ezagun batean ere parte hartu duzu, El maestro que prometió el mar. Eta ez da oso ohikoa, baina film honek demora desente darama zinema aretoetan? Bai, guantxe kendut, horreko hastiak kendu zuten, iraundu izugarri, iraundu ostiralero. Zer pasatzen da? Segita, segi. Segita, bai, ikusten gozagokoa izan dela, eta polita da, filma polita da, eta gaiare hori pixka memoria historikoa, eta gerran fusilatutakoak, eta bi trama dauzka hor nazten dianak, bata irakasle, oindik ikusgai dago plataformatan, zineman karteldegian ez, baina, eta bi trama dauzka, Kataluniako irakasle bat Burgosko herri txiki batera zehatzen dutena, destinatzen dutena, eta bera republikarra izanik, oso eskerrekoa, eta idea berriekin etorri dena, eta falangistek hartzen dute, eta kristonak eta bi egiten dizkiote, ez dut gehiago kontatuko, eta beste trama da, gaur egunekoak, orduan eskabate katalanare bai, bere birreitunaren ezurrak aurkitu nahi ditu, eta ni Burgos Berbieskako gizon bat, irakasle horren ikasle izan dakoa. Emilio, eretzara? Emilio, bai. Naho sartua, karakterizatua, eta ikusi nautenak, jo, Ramon, nola da hon, Ramon, nola da hon. Ah, bai, nola sartua, ez baina ikusi kalian azken bora da, eta nire laguntzen diot zurrak bilatzen, eta bi historioiek flashbacken bidezen. Bi denbora nazten dira, ezta? Bi garain nazten dira. Bai, polita, bai. Egia esan, Ramon, azken aldian zinema ekoizpen asko ari da egiten Euskal Herrian, zuk nola ikusten duzu Euskal Herriko zinema? Momentu honean dagoela iruditzen zaizu? Zinema, aktibidea handia da, rodaje asko daude, kaleatatzen zea, eta ikustezu rodaje eta ikustituzu, eta baina zinemari buruz izkeretan azten genean beti da zertaz egea. Zertaz egea, zinemaz ari geha, orokorrian, euskal zinemaz ari geha, zer da euskal zinemaz, ez dauka hortaz izateko zertaz ari geha, ez? Eta nire esko, zinea, ondo aritzatu, baina petatzen aizeate edo nun, eta segun nondik begiratzen diozun, ez? Euskal zinema zer da, nirekiko behintzat, euskal literatura zer da, euskaraz idazten den literatura, nik uste hortan gehienak ados egon gintezkela, ez? Euskal musika zer da, hor ere, euskal nagusiki euskaraz egiten den musika, hortaz, pixkat adostasun bat egon liteke, nik uste badagola, ez? Euskal zinema zari garenean, zertaz egia, Euskal Herrian egiten da oro da, Euskal zinema, nik pentsatzen dut literatura eta musika zela, berez Euskal zinema, Euskaraz egiten den zinea beharko lukela. Zuri Euskaraz lan gehiago egitea gustatuko litzaizuke? Eske, salbuzpen hori da, eta orduan, nola dago zinema, Euskal zinema, oso gaizki. Zain dut oso
egoera oso gutxi egiten da. Nik azte buru honetan jo nahi balin bat zinemara, euskaraz egindako pelikula ikustea, ez dago. Urrengoan ere ez dago, torrengoan. Oso aleka iristen dira, ez da? Igaz Euskal Herriko zinema aretoetan, euskarazko filmak 100% izan ziren. Orduan, loraldia esaten du jendeak, loraldia, euskal zinema, hori aitzen deten esatet, a ber, izan ditzagun gauzak, dian bezala, bestela alperrik aigea, bestela ez dugu gauzak hobetzeko eta gauzak hori hasiera txarra da. Zaten badugu ondo goazela, euskarazko zinema bintzat, ez da osasuntxu, oso gutxi egiten da. Guain adibidez, nire akitara rodatzen pelikula bakarra, Karmele. Ez dut uste beste filmarik rodatzen nahi denik momentu honetan. Eta zen, urte bete zai euskarazko estreno bat ikusteko. Beraz, asuntua larria da. Eta nik hori loraldia eta horako gazak entzituen ditu denean, bueno, ez da izan dezagun zen nola dagoen asuntua, eta saiatu hori aldatzen edo hobetzen, baina ez dezagun gure burua engaina. Zure azkena zein izan zen, euskara hutsezkoa? Nik irati, geroztik ez dut egin zinema, bueno, Eiza, ez da aipatu dugun Eiza, eta hori labur metare bada, baina luze metarea, irati azkenekua, eta telebistan ere lehenagotik ez dut nik aspaldi. Badira, pare bat urte irati egintzela? Bai. Pare bat urte badirela gutxu gora bera. Eta telebistak gehiago nik fikzio aspaldi desiatzen, no? Nire azken pelikulak, oso ondo, gaztelera zein ditu, eta oso gustora, eta ondo, eta eskerrak, baina ni desiatzen, no? Telebistan ere, ez da, fikzioa ez da, euskarazkoa. Gero, zer iritzen diogun, gauza bat zine basko, eta beste bada euskal zinea. Ez dia sinonimoa, niretzako bez bintzat, batzuntzako bai. Batzuntzak sinonimoa dira, baina niretzako ez. Ez dia. Orduan, bueno, ikus dezagun nola dagoen asuntua, eta ez dezagun kontatu gauza ez da bezala. Hori da nire ikuspegia. Bakoitzak bere zea dauka, baina orduan nola dagoen gure zinema, ondo ez. Ondo ez. Nik hori izango nuke. Zinea ez duzu ondo ikusten, antzerkiari buruz ere hitz egin dugu Ramon, telebista ere aipatu duzu, telebistan ere lan asko egindakoa za, fikzio, telesail askotan parte hartutakoa. Badaukazu, gainetik kendu ezin duzun fikziozko pertsonajeren bat, edo gustoko duzunen bat ere, bai? Edo gustoko duzulako, edo jendeak askotan gogorarazten dizulako. Kostit ez zait aukeratzea nire nik indako lanen artean nola maiteena, gustokoena, zein izan da mugarrio. Kostit ez zait, nik hori gurasoek bere seme alabak eta nola denak biguolikoa maite dituzten, nik indako gauzak, ez dakit, gero jendeak nola hartzen ditun. Hori esan behar nizuen, orduan, jendeak zein gogorarazten dizu gehien? Hori bai, hor bai badago, jendeak batzuntzako izan liteke, ez dakit. Zuzen, ez? Gazten entzat zuzen. Hori dudari gabe. Dudik ez. Eta batzuk iguaz, zean Oskarra irabazizun, zean entzinean, Amuen entzinean, eta hori izan liteke nire bilbideko punturik gorena batzuntzako, ez da egizein. La Casa de Papelen ere ikusi zaitugu. Bai, batzuntzako izan liteke hori, igual ez nautelako ikusi euskera, ez dakit, beste batzuntzako ez dakit, haupa etxe beste izan liteke beste puntua. Eta beste askorentzako, baiza, goazeneko zuzen, hori ni... Etxeko txikiaren bai. Oso famatua izan, eta naiz, oraindik Euskal Herriko umen artean. Belaunaldi guztiak zeharkatzen dituzu, eh? Eta ala izan da ella. Eta ala izan da ella. Hori seinale bana da. Bai, asko gustatzen, bai.